Eta guk proposatu behar dugu jolas txiki bat orain. Zeharitu gara gutunak, eske gaur egun jantzira bidaltzen, gaur egunen WhatsAppen. WhatsAppa ere ondo dago. Niretzat asko gustatzen, esan behar dut. Hartu ditugu, balet mitiko batzuen izenak hartu ditugu, eta idatzi idatzi. Emoji bidez, WhatsAppeko emoji bidez, adirazten saiatu gara. Bueno, gara diot, ni ez norbait saiatu da. Eta gure lana izango da, asmatzea. Ze balet ikusten ari garen asmatzea. Honitza, ze pasatzen zaizu? Nik ez dut uste asmatuko ditudanik, baina jarriko nire partetik, nire... Esan digute oso mitikoak eta asmatzeko oso errexak esan digute. Nik ez ditut ikusi oraindik, baina... Nik beta horrekoa jarriko. Denon artean, Andaluzia hemen egon da, nik uste zerbait asmatuko. Jarri lehen da biziko. Bueno, benetan hola senyora bat ematet, Zarena, miren zarena. Jarri, aurrenekoa, venga. A ver, gaina, bihotzak, ez da ikusten. Gauzuk ez duzu ikusten. A ver, zeta, gaua eta bikini ondarra hoean. Ostia, zetxarra hori, udan. Udako... Sueño de una noche de verano. Uda bateko. Hori da? Luziagaz batera asmatu da. Honitza, baitu ondo. Beta, sekula ba. Urrengoa. Beste ba, jarri mesedez. Urrengoa. Elizegi, venga, Bai, hau nik asmatuko dut. Aurrera, ba? Jarriko digute. Bai, Amen. Ostras. Zer luzea hori. Bale, lagunen arteko badakit! Zer? Badakit! Italia. Romeo y Julieta. Ala da? bai. Beste gauzakin? Hombre, Italian eta espata batzu daude, ilkutxa... Romeo eta Julieta! Ali! Venga, beste bat, bota horrengoa. Ze konversazio politari garen izaten WhatsApp, ez, Ikusteko, bizta honak. Idazten ari da. Escribiendo. Kaskanueces, ez. Onintza, asmatu behar duzia. Bai, gabonetan. Onintza, asmatu behar duzia. Abusa, finala, intxaurra, buskailua. Polizia da. Zenik kaskanueces ikusita daukate pare bat bertsio diferentetan. Vale. Niko ja dauzkat dana dantzauta. Orain artekoak dantzatu dituzuen. Irurak. A ber, urrengoa ere. A ber, ateatzen den danza kuduro. Beste bi falta dira. Danza kuduro. La mano arriba. Cintura sola. A ver. Fletxa bat, arku bat. Ez que zondo ikusten. Ba, oiek, dira beltxarrak. Zuen amaren kaxa hortan zentzuten zen, beltxargen aintzira, nola da hori? Bai. Ez que txikia da. Txikia da, bai. Beltxargen aintzira, tamai, oso. Bale, eta azkena falta. Bera, Elizegi, hau zuk ere ez bai, hau nik asmatukut fijo. Eta ez da, dantzako duro, Elizegi, dantzako duro. Hau Elizegintzako da. Venga, Elizegi. Don Quijote y Sancho Panza. Hori ere bertsio berri bat atea zuten. A berre? Ari zezkigu pistak ematen barne lineatik, ingeleraz. Dago kotxe bat. Kotxe inglesez nola esaten da, Elizegi, kotxe inglesez, car. So, eta gizonak inglesez? Men. So, Carmen! Carmen! Bai, sola, horreatzen, bai, Carmen. Jeroglifiko baza, no se acerta. Begira, Carmen. Oso, bai.